Atzo urtebete, 2007ko ekaina lauan, hemen txeginean, oain bezala, orduan mapa toponimiko aurkeztu genuen, eta gaur berriz, Zumaia izena eta izana, Zumaia Poleko izenen liburua. Urtebete azkar pasatzen da, baina liburua idazteko ematen duen. Iaz, mapa aurkeztu genuenerako, liburuan proposamena inda neukan. Oain, urtebete geruo, liburua bukatutakoan, eta batez ere aurkezpen honetako, proposamen ari begiratu dio, ia zenbateaino bete deun agindutakoa. Orduan besteak beste, hauek aipatzen edo agintzen genitun liburuan ez da guardiletan. Liburua euskera hutzean idatzia, nola bestela. Liburu horrekatua, ondo neurtu behar, balantzaren alde batean, eskura deneukan informazio guztia, bekan bidez lortu giluna. Beste aldean, herritarrentzat interesgarriak izan zitezken kontua. Liburu harina eta irakurtarraza, formatu erabilgarrikoa. Liburu didaktikoa, erakustea eta kontzientziatzea helburuzuna. Liburua argazkiez eta mapez hornitua, irakurri gabe ere begietatik sartuko zana.